Euskal Herria korrika. Hau basier, hemen jarraitzen dugu korrikako kantuak aztertzen, eta bide horretan, Gozategik, 1987 urtean egin zuen korrikako kantua. Zer oroitzapen? Kriston oroitzapenak izan zian. Urte haietan genden pilpilean, 94an atera gendun maketa, norkekin, gero 95an gure lehenengo diskua, 96an musutxue, eta 97an korrika. Gorten kalambreak eta etorri zian. Eta guatzen naiz urte haiek ziala gutzako letxe. Eta 97 korrikan hori oso entzutetsu da intzan abestia. Eta guri ibilbidea zabatziaz gain, intziguna zen, arantzazu hasi zen, aita bilazante eta ezagutu genitun, arantzazu barrotikan ezagutzeko aukera izan gendun, eta oso polita, oso horitzapen polita. Korrika kantuak badute jende askorengan arrasto uzten duten horietakoak dira, eta esango nuke 80. hamarkadan kantuak garrantzia asko hartu zutela, ekimen ezberdin askotarako egin ziren kantak ere, baina korrikako kantua badute zerbait berezia, ez? Askok desagertzen dira, ekimena pasatzen den horretan, baina esango nuke korrikako kantu asko geratu direla gure musika mugimenduaren o historiaren parte, ez? Gogoan dut Big Beñat Ferminena, zuena kasu, olakoak mantendu izan dira eta zuena ere asko entzuten da oraindik txotnagunetan, jaietan eta edozein gune jaietakoa, ez? Bitxia da bai. Korrikak badu garrantzia, korrikak ez da pentsakera jakin bateko jendia jarraitzen duna bakarrik, baizik eta euskaldun guztio jarraitzen dugun euskaldun guztiona izatera iritsi da. Eta hortaz ez horregatikan bakarrikan, kasualidadez edo ez da gizargatikan, abesti politak tokatu izan duia, Kelarre, Tapia, Kepa Junkera, azkenekotako egin duena, Xabi Zabalak egin duena, danak geratu dira hor da, eta hori nik uste handia dela, euskararentzako eta euskal kulturarentzako. Ik aipatu duk, 80. hamarkada oso gozoa izan zela Gozategi taldearentzako, geroztik ere 25 urte tenik gabe musika sortzen, kantu ederrak biltzen, baina 80. hamarkada horretan eztanda bat egon zen, triki popa deitu izan zitzaionari, zuek izan zenaten pixkate referente nagusietako bat, Alaitz eta Maier, Meixo Tixierrekin batera, eta garaian garaiko kanta bat dela esan daiteke, ez? Aipatu dugu, Amurizak bertxotan egin zuen lehenengo korrikaren kanta, gero rockaren garaia iritsi zen Akelarre egan, eta 80. hamarkadan Tapiak egin zuen, Meixo Tixierrek ere egin zuten Alesarduirekin, eta zuena, ez? Piskat aro hori da trikipoparen estandaren aro hori, ez? Meixak eta egin zuen Kepa Junkerakin hartu zuen parte. Hoi da, ordu barte trikitixa zen, musika taldean musika zen da trikitixa. Eta ordu nazik ginean fusionatzen trikitixa beste instrumentokin, eta orduan izan zen hori, boom, hori, trikipop, deitzen zitzen hori Meixo Titziar, Alaitz eta Maider, Etzakit, eta gero atzatik etorri dian beste talde guztikin, eta bai, ordu eskio behira, zenbat pausu eman ditut trikitixak. Esan daiteke, letra Andoni Egainak egin zuela, Euskal Herria korrika azal leloa, eta letrak bazuen nolabait jokoren bat gordeta, ez? Bai. Estribiluan jende guztia galdetzen dugu oraindik ere, bat, biru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, zazpia esan gabe ustean dela. Zenbat umek galdetzen dugu gurasoei, zazpia ez deula esaten. Hori da, al eskondite edo gordeketa edo kuskume koka hemen esaten duen bezala jolazen egianen, atxidanak beti trampa ite. Bai, biru, lau, bost, sei, zazpi, behatzi, berrogeita hamar, trampa itea ba. Hemen alde batetik egitea trampa, zazpia esan gabe utzita, eta gero bestatik zazpia, Euskal Herriko zenbakia dalako, azpimarra bat ite zaio. Eta gero letran zehar esatea, izkiak izkututik badatoz argira. Jokua hori da, bizkat izkututikan nola agertzen ari dian letra. Esan daiteke argiki Egainak asmatu zuela estribioarekin edo leloarekin, zein errez, bat biru lau, asenta, eta kriston gogoan sartzen diren estribioi dira, hueltak dituzunak buruan etengabean, ez? Batzen nahi bilera nola egin gendun, ez zala haiek enkargatu batein letra eta gero letra horrekin musika egin, edo musika enkargatu eta letra egin, baizik eta bildu gintuzten,
Hemen hori juntatu ginen, eta pixkat goitikan komentatu ziguen ideia, eta era espontaneo batean atera zen. Segituen azkar atera zen, letra eta musika, osea, abestia. 30 urte musika munduan gozategi, 30 piku urte kantu hori egintzela, eta oraindik ere zuen kontzertuetan entzuten den kanta, ez? Ba, gure kontzertuetan, eta erozein tabernetan, eta erozein txosnetan, beti goindikan kanta hori hor dago ikostoletan jun, eta korrikako kanpaina etortzen denen, urtean urteko abestia entzuten da, baina atzeko abestiak ere entzuten dira, eta hori, abesti hori umen artean, gazteen artean ere, oraindikan ezaguna da. Hasier, korrika badator, imaginatzen dut, gerturatzen ari den honetan ere zirrara berezi bat sentituko zuela zuek parte izan zela eta korrikarena, ez? Azkenean kantu bat egitea da barnetik bizitzea korrika, entzutea zure kanta furgonetan etengabe, urtero entzuten, eta oraindik falta da pixka denbora iristeko, baina sentitzen da, ez? Ba, asko. Gaina hori, aurten berezia izango da guretzako ere bai, Amurrion hasten da, 31an, eta bertan joko dugu, kontzertuan eskainiko dugu, eta izango da 2 urteetak gero plazan, kalean eskainiko dugu aurreneko kontzertua talde guztiarekin, eta aurrekoaren otxean ere han izan ginean, jotzen, korrika hasieran, eta oraindik bereziagoa. 25 urte borobil betetzen dira, gu kantu hori egin genuenetik eta errekiten gaude. Eta Gozategi, euskararekin konpromiso handi izan duen taldea da, ez bakarrik letrak eta kantuak egiterako garaian, munduan zer ere aritu zarete euskaraz kantatzen, erakusten hizkuntza muga ez dela, ez? Hoxe, eta guk euskaraz egite dugu, besteik ez dakigulako. Ez gure hizkuntza da, gure esparrua da, eta guk beste erabaki hori hartu baizik eta natural ateratako gauza bat. Bueno, korrika dator, eta Gozategi aurrera jarraitzen du beste urte askotarako, eta imaginatzen dut, korrika hemendik Orillotik pasatzenean, metro batzuk behintzat egiteko prest. Ez da nola izangoan, ordutegi oso txarra tokatzen zaigu, 5 eta 20, baina... Lehen hoiezian hobenak. Hoiezian hobenak, baina baina etxean bitxikikin da horrela, baina hemen ez baldin da beste nun baiten harrapatuko deula, seguro. Ondo hasier, gu gozatu genuen zuen kantarekin, aurtengo kantarekin ere gozatzen ari gara, korrika badator, eta prest izango gara ere metro batzuk egiteko euskaren alde, eta ondo segi eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bat, biru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika, biru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Euskal Herria korrika. Izkiak izkututik, abatoz argira, gabian kaluzekin, korrika hasi da, oinatin pasada gira eta gira, ere edatu, zaigu Euskal Herrira. Zaigu Euskal Herrira.
Herria korrika. Bat, hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Senak agindu zigun zenari eustea, baina izkutatzea ez alda tristea. Nahi badegu euskera igotzen astea, komeni da korrika Bilbora jeistea, komeni da korrika Bilbora jeistea. Bat, hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar, Euskal Herria korrika.